behin, Txinako herrixka batean, Ling izeneko neskatila bat. Ling egunero horria joaten zen, baina egun batean iturria hutsik zegoen, eta 5 kilometrotan zegoen beste iturri batera joan behar. Arratsalde batean, iturrira zihoala, lore bizi eder bat aurkitu zuen, eta etxera eramaterakoan ura hartu zen. Ura, astiro, bere herrixkaraino iritsiko zen. Eta ez zuten aurrerantzean 5 kilometro ibili beharrik ura lortzeko. Entratzen ari zenean, lorea eskutekiez egin zion, eta lehenengo lekura itzuli zen. Haize hotz batek koba ilun batera eraman zion. Eta hor, zure bat bizi zen, eta horrela esan zion. Iturriaren sekretu norbaiti kontatzen badiozu, hil egingo zaitut. Lehengo ezer berberak mendiaren magalera eraman zuen Ling. Neskatiak ez zuen ezer kontatu, baina azkenean bere herrikoei kontatzea erabaki zuen ur premia mundian zeudela. Herritar guztiak mendi magalera igo ziren, lore hartu eta txikitu egin zuen. Ura prastaka jausten ari zen. Eta uraren inguruan hartza egiten ez ziren konturatu Ling desagertu egin ziren. Eta haize hotz batek lehenengo koba ilunera eraman zion, irenzurraren. Ez duzu nire esan abet, eta hil egingo zaitut, edo beki pentsatu ditu, deskegutuko zaitut. Irenzurraren esklauek katez lotu zuten iturri beriaren azpian, eta urak ikutu zuenean Ling arrizko estatu